sartu, sintonia. Bai. Goizerokoaren lehenengo orduan jarraitzen dugu, goizeko 10:41 ditugu, eta sustatuko lagunak prest, ostegunero bezalaxe, Luischo Fernández dugu, egunon, Luischo? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues lanean, baina norbait Twitchetik ikusten banago alako gela baten hemen kopin bat, ohe altu bat, etxetik telelanean. Hori da, bueno, baina naiz da etxean egon, lanean zaudete, topera, albiste gehiago partekatu dituzue sustatu.eusen, eta ba hoien... Egunero agertzen da zerbait. Hori Egun da, baten aztutzen bazai gurrengoan bi jartzitu. konpentsatzeko. Oso ondo, Luisio. Bueno, eta hasiko gara, albiste horien Bai, errepaso bat egiten, gaur eta bai, esan Luisio. adimen artifizialaz berriro. Bai, claro. Imarrako, ni gauzatxok nahi ditut ikusi hemendikan Jon hor entzuten bazaude. Adimen artifizialarako, hola, karatula estiloko bat, o berezia, edo zerbait, hurrengo Eh? asteetarako. Bueno, adimen artifiziala. Adimen artifizialean adituak, eta Bai, hori untxitxo da. batzuk pilekin, nola, tuku. Adimen artifiziala erabili dezakezu, Jon. Hori sortzeko. Hori sortzeko, claro. Bueno. Desastre bat egingo dugu, uste dut. Eta Bueno, lana eman gainera, bueno, ez dakit. hori da, Baina bai. eskarrik asko anaitzi deiagatik. Bai. Adimen artifiziala, berriz ere bueltan, eta ez da lehen aldia egunean behineko jolasean, ze, bueno, Bai, bueno, kontribuzi. leloa zeukan denboraldi honek, Bai. Gipuzkoako Foru Aldundiaren babesletzarekin, Gipuzkoako kultura, ekaingo leizetatik, adimen artifizialera. Eta, bueno, laguntza horrekin eta itzaki pare bat hartu nituen, bata, Mhm. latxa izeneko Bai. sistema hitz-zentroak martxan daukana jokatzeko, eta hor Hori da. dabil. Ez Bai. lehenengoen artean, baina talde askotan bastante ondo, Mhm. asmatzen ditu, zazpi bat edo eguneko. Eta beste ekimen bat, Adagio izeneko partzuergo badago, Euskal Enpresena, ikerketa eta garapeneko Vale. proiektu bat, beste enpresentzako behar espezifikoak betetzera doan adimen artifizial egokitu bat egiteko, nolabait, eta Mhm. proposamena egin genuen adibide bezala egin dezagun galderak sortzekoa. Vale. Eta orduan da, eta sartu dira sorta bat, eta orduan galdera automatizatuak dira, nolabait. Holako galdera asko daude egunean behinean. Wikipedia datuak biltzen ditugu, eta Bai. zenbat urte dauzka pertsona honek, edo mapako irudi bat, kopenaren aldetik kokatzen dugu mapan, eta non dago toki hau, Mhm. edo baita ere, hitz letrekin eta jokoak egite ditugunean, zopa letrak eta hola, automatikoki egiten ditugu. Vale, Ze vale. milaka galdera behar dira, ezta? Mhm. Baina, esan dezagun galdera horiek danak patroi bat jarraitzen dutela. Ze ibai da luzeagoa, ez dakit zer, danak Bai. patroi oso simple bat. Eta honekin lortu duguna, nolabait, da galdera kultura orokorrekoak edo, nolabait esan da. Sistemari elikatu diogu Wikipediako horriak, eta handikan hizkuntza naturalean atera dizkigu galderak. Vale, ados. General Motors dela autokompainia handi bat. Horko galderak izan dira, ze urtetan sortu zen, zein hiritan dauka egoitza enpresa honek. Orduan, kultura generaleko beste formulazioa bat ateratzen dituen, galderak ateratzen dituen sistema bada. Mhm. Aproba bezala egin dugu, Vale. orrazketa behar dute, Mhm. zail xamarrak irten zaizkigu, eta jarraitzekotan finduko dugu gehiago, erraztxoagoak izan daitezen. Bueno, aldi berean, emaitzak honekin, kontsortzioko lider teknologikoa dela, Bai. Bikomtek da, Donostian dagoen ikertegi teknologiko bat, eta feedback moduko bat edo jaso dute, eta findu ahal izango dugu, eta Vale. asmoa da ez bakarrik
Wikipediakin, nola, ezagutza generalarekin baita ere probatu nahi dugu albisteekin. Akaso sustatu dugu bertako albisteekin. Begira. Mhm. Ze sistemak egiten duena da, ematen diogu atzetik, hola tripetan nola baita esan da, Bai, ematen diogu orrialde bat irakurtzen du, eta hortik ateratzen ditu galdera gutxi gora bera hizkuntza naturalean idatziak, ez, vale. ez, ez hola arketipo bat, sopa letrak bezala beti Mhm. berdina dala, ez, aurkitu ezazu letra, aurkitu ezazu hitza, ez, baizik eta hizkuntza naturalean indako olako galderak, eta Vale. ikusiko dugu albisteekin, teknologikoa edo orokorra, beste edabide batzutako adibidez, aber nola funtzionatzen duen. Eta, bueno, lehenengo aprobatxo hau, Mhm. eta, bueno, agartu dira hola bastante, azkenengo egunetan, baina bere agerpena jetxi dugu pixka zailak diralako, baina, bueno, erakusgarri bat eta bide praktiko bat, ez? Mhm. E, lankiderik ez dugu botako, kasu honetan, egunean Ados. behien gaude, ba, iruzpalau erdi langile, lan batzuk egiten eta besteak, eta hau, bueno, berla, iskuz idaztea baino errezago da, baina horraz Mhm. lan humanoa ere eskatzen du, eta, bueno, Vale. esan dezagun, ikerketa gehi garapen esaten den horretan, alorrean, Bai. garatu du dan gauzatxo bat. Begira, ze ondo pausoak ematen, Onerako, eta bai. mundua suntsituko omen du adimen artifizialak, baina, bueno, euskeraz kolaboratu ezagun horretan ere. Hori da. Bueno, esan, erabiltzaileentzako, zaila izango dela hau identifikatzea, nahikoa izaten dugu, galderak erantzun eta, irakurtzen eta erantzuten, baina hau ez dela iristen erabiltzaileei, esan nahi dut. Bueno, galdera markatuta daude, Vale. Adagio Vale. A izeneko marka batekin, goiburu Begira. batean hori jarri dugu. Beste batzuetan, ba, Oso sopa letra urduri edo japonan jolasten dio. bezala, orain, lotura da Wikipediako horrira, Ados. konprobatu izateko egia da. Hemen esaten Ados. duguna, sistemak idatzi du, baina Mhm. hemen dago oharra. Informazioa. Bai. Mhm. Oso urduri jolasten dugu, Luistxo, eta ez gara Eh, hortan. presaka, segunduak Presaka. importanteak dira. Hori da. Baina, bueno, aurrerapenak, latxa etorri zen, eta orain, ba, adagio A-ak, Hori da, ba, adimen sortzen dugu. artifiziala, euskera sola esaten dugu. Bai, bai, hala da. Primeran, eta, bueno, Beste A-arekin jarraituko dugu. orain irudia pantalla partekatuko dut. Ados. Eta, Baino esan adimen artifizialarekin jarraitzen dugula, eh? bai, hori da. Eta hementxe dugu. Mhm. Buru gabeko flamenko bat Bai. ikusten ari gara. Mhm. E, hau aurkeztu zan, adimen artifizialeko argazkien lehiaketa batera. Bueno, Ados. interneteko argazki lehiaketa bat zan, baina Vale. kategoria bat adimen artifizialekin sortua. Hau da, hitzez deskribapena delako sistema honetan edo bestean, eta Bai. zer ematen duzu. Eta, ba, bateko aurkeztu zuen, eta hirugarren saria eman zioten. Vale. Baina gero jakinda argazkia benetakoa dela. Begira, Hau da, kontrakoa gertatu da. ez da flamenko burugabe bat, da flamenko bat bere lepo luzea gorputzaren atzealdean, ba, Gordeta. luma artean balu bezala, ez dakit, ba, garbitzen Mhm. norberaren gorputza edo jaten edo ez dakit, eta horixe da, eta eh, orduan Oso begiratuta, zaila. Bai. nik esango nuke baietz. Bueno, bai, claro, jakinda, bai, benetako argazki bada, Baina nik hor, esango nuke adimen artifiziala dela. bai, epaimahaiak engainatu zuten, eta publikoaren saria ere eraman zuen, gainera, ez bakarrik hori. Baina, bueno, kontua da, kontrako kasu bat ere gertatu zela iaz, Bai, aipatu eta alakoak genuen. egongo dira, bat baino gehiago, baina, bueno, bat Bai. identifikatu dugu, eta Mhm. argazkia erakutsiko dizuegu, Hori da, bai. bi andrazko, epokako argazki batean bezala, Mhm. plaka vidriozko plaka zaharroikin indako argazkien Bai. ukitu bat, eta honekin ematen zuen irabaztera zijoala egilea, baina kasu honetan aurkeztu eta sari eman baino lehenago esan egin zion epaimahaiari, aproba bezala egin nahi nuen hau,
Claro. ez dute tramparekin eraman nahi saririk, eta, bueno, beste kasu bat, ez? Eta, Mhm. hau be, ba, geratzen zaizu zalantza, ezta? Izan zitekeen egiazkoa, baina badu ere adimen artifizialeko irudiek Bai, baina daukaten nik uste toke hori, ezta? beste saio batean aipatu izan dugula. Ikasten ari garela, eta nik uste dut urte batean edo, ikasten ari garela, adimen artifizialak sortzen dituen aurpegi horiek identifikatzen. Bai, Hau da, kutsu hori adimen artifizialak kutsu sortzen bat, bai, dituen irudi horiek badute bai. kutsu bat, eta nik uste dut oso, baina, eta baita inkonstienteki, ikasi dugula, hori interpretatzen. Bai, hori da. Marrazki bizi Mm. honekin ere ja, sasoi batean danak antzeko, baina gero ezinean igartzen hau, atokemak japoniarra dauka begi handi Bai, hauekin, bai. eta badute, bai, entrenatzen ari gara. Baina Mhm. eurak ere gehiago ariko dira entrenatzen, eta Baita jarraituko dute gu engainatzen hurrengo urratsean. Hau iazkoa izan da, Mhm. agian orain argazki faltsu gehiagoa da norbait aurkezten lehiaketetara euskalo ez dakigu. Claro. Bueno, Bai, moztuko bai, du bai. kontu hau. Izugarria da. Bai. Mhm. Adibidetxo bat, albiste batean joan dana. Bai. Eta kontu honetan eta gabiltzala, ba, aipatzeko beste kontu bat, bilatzaileak eta adimen artifiziala. Honetan, Vale. bilatzaile nagusia Google da, azkenengo Mhm. 25 urtean, Bai. praktikak. Edo Mhm. 24. Gizaldi honetan. Bai. Eta da, interneteko funtzio basiko bat, eta azkenengo 2 urteetan, olatu honekin, esaten da, sistema hauetako batek kenduko ote dio Googleri nagusitasun hori interneteko bilaketan, ez? Funtsezko gauza bat Mhm. dana. Eta gero Bai. beste mila kontu sortu dira, sare soziala, mugikorretako aplikazioak, baina gauzak bilatzea segitzen du funtsezko izaten, Bai. eta Google ere aida hortan sartzen, adibide batzuk ikusi genituen, disparateak ere egiten Bai. dituela, Abraham Lincolnek esandako esaldi faltsuekin, eta holako gora Hori da. berekin, Bai. baina, bale, ez da oso ondo Google, baina beste inork kendu behar ote dio tokia, hori izan galdera, eta Mhm. ba, fama hartzen hasi da Perplexity izeneko Vale. bilatzaile bat. Adibide batzuk eta jarri ditugu albiste batean aste honetan, baina irudi batean, baina probatuko dugu orain, eta, bueno, bilatzaile itxura gehiago do, chat itxurako Ados. olako Mhm. bada, baina Bai. bilatzaile itxura ere eman diote. Eta gainera, hizkuntza preferentzia, izena eman behar da, alta eman behar da, dela ba, Vale. olako login Mhm. bat eginda, eta nik egin nuen, eta bilatu nuen preferentzietan, eta euskera ez zegoen. Ze hizkuntzatan nahi dituzu, euskera ez zegoen, baina euskera egiten badiozu, euskaraz Ah, vale. erantzuten dizu. Mm. Adibidez, eh, nor da Errusiako presidentea eta zenbat urte ditu? Galdetuko dio, eta hori nahi Mhm. esplikatzen, badoa, Errusiako presidente Vladimir Putin da, 2000 urtetik, eta adina, 70 urte ditu, eta laburpen bat ematen digu, baina gorago ikusten da loturak ere bai. Bai, Ez hori dakit da. ondo asmatzen duen, ze lehen mundu gerraren Wikipediako lotura bat eskatzen digu, zuzeu albistegikoa KGB-ri buruzkoa, Putin aipatzen dana, eta Leninen horria. Bueno, Mm. eh, eta Hemen, argiako pare bat ematen du. halako erantzunak ematen baditu, agian, badare, ba, webgunetan etiketak esaten zaiona, Ba, ez agian, dakit, eh, auskalo. hitzak edo Putin hartuta, ba, horrekin zer agertzen den interneten edo izan Bueno, pues daiteke ez ere. dakit. Eta gero daude, ba, berak proposatzen dizu beste link extra batzuk, Vale. adina ez galdetu diot, eta ez dit erantzun, bi lerroko parrafo horretan, baina badago hemen gauza bat hori esploratzeko. Eta, pues hemen, 70 urte dituela, eta ba, bideo bat ere eskaintzen digu, eta bideoan ikusten dut, esaten duela, Vladimir Putin cumple 70 años, aurten izango zen, espero dezagun. Bueno, Mm. beste aukera batzu dago inglesez ikusten nahi naiz. Generate image, irudia sortu, baina hor klikatzen badut, esaten dit ordainpeko
sistema egin behar dudala, eta bueno, pues, L gero, bai, loturetan bai badago, lotura bat behintzat Mm, urte 70 urte bete bai. zituela, ikusi ezagun noizkoa den albiste hau, eta ez, aspaldikoa da, 2022koa da. Mm, ba, begira. Urrian 2022an. Orduan, Bueno, 11 urte ditu. Mm, 2000 bai, hori da, hori da. 2022 Ingo ditu, hirurogeita a ber, hamabi, nun nabil, ja, uste dut galdu naizela. Bueno, hirurogeita hamabi. argi Em, argi ilunak ditu mhm, sistemak, baina berriro ere gauza harrigarri hori euskaraz egiten diogu eta euskaraz entzuten du. bai. Bueno, Erroreekin ez dago fiatzerik. Da, bueno, adagioko galderak pasatu behar genitu filtroa bezala. Hor ez dago norbait ya, filtroa claro. egiten. Mm. Baina hala ere, bueno, beste polemika bat ere badago, eta da, bueno, enpresa honek, ospea hartu du, milioiak eta zaizkio etortzen, Ah, inbertsoreak eta vale, vale. sartzen badute milioi bat bihurtuko zaizkit, 500 milioi 3 urte barru hau izango da Google berria, batzuk alako apostuak egite dituzte, baina harrapatu diote zuloren bat ere, eta ez bakarrik hola okerrak egiten, adimen artifizialeko sistema guzti egiten dituen bezala, Vale. baizik eta kopia literalak egiten informazio ekonomikoa galdetzen diozunean, Forbes izeneko dala edabide ekonomiko importante bat Bai. estatu batuetan, haren artikuluak eta haren datuak kopiatzen dituela literalki. Hori salatu du Mm, Forbesek berak, eta, bueno, bueno, esan genuen OpenAI ere beste batean nola auzitegira eraman behar zuen Scarlett Johanssonen bere ahotsa imitatzeagatik, eta hauek ere hori izango dute. Orduan, adibideen artifizialaren kontuetan, batetik erroreak, beste batetik ze claro, gaitasun bai, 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 harrigarri bai. egiten agertzen zaigun, baina Mhm. bestetik ere alor Le legalean ere legal, zalantzak hori da. daudela, ze kopiatzen da nondik, Claro. kopiatutakoa nola eraldatzen da, eraldatu daiteke ez baduzu Baimena jatorriko ematen. baimen, edukiaren baimen originala ematen, mundu Mm. interesgarri bat, saiatuko gara ez beti Oraindik monografikoa egiten, esploratzeko dagoena. bai, ez beti monografikoa egiten, baina uste dut basiente hitz egingo dugula oraindik ere Bai, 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 seguru. aurten. Horregatik, Jon, kareta behar dugu. Eta bueno, Asegurutako esan lana, hori hori. da, bai, probatu, ea, a ber. San Juan jai du Ibarko enpresa gara eta astelehenean, baina Bai, gure bai, egiteko batzuk hartuko bai dauka. ditugu, Bai, igual. bai. Hori da. Eta bueno, esan gure ikusleetako bat agurtu gaituela, beraz, gure ikuslei ere, agur bat. Ederki, Hortxe ez izan dugu. dakit nor izan da, baina, bueno, abisatu Em, badizuete. mezua iritsi zaigu, Arkakusok agurtzen zaituzte Ah, Twitcheko txatean. i- Iruñe astiz, Twitcheko euskal sortzaileetako bat. Hori da. Musu bat. Mila esker. Eta Hurren eskerrik bat asko arte. zuei bai. Bai, ondo Agur. segi. Agur.